Ongi etorri mugi zaitezera, astero bezala lan munduan sortu iren lan eskaintzen berri emanen dizuegu. Lan bila bazabiltzate adi egon zelizarran lau lan postu aurkitu ditugu. Alde batetik pertsona bat behar dute irakasle moduan lan egiteko akademia batean, eta bestetik hiru pertsona behar dituzte komertzial moduan lan egiteko aseguru pribatuak sustatzen. Aste honetan gure iragarki olaren errepasoa tuteran hasiko dugu administrari batentzako lan eskaintzarekin. Lan harremanetako enpresa, zientzietako edo zuzenbideko diploma izan behar du eta kontularitza zerga eta lan esparruetako administrazio egiteko ez arduratuko da. Sei hilabeteko behin-behineko kontratua eskaintzen dute mugagabera pasatzeko aukerarekin. Eskaintzan interesa dutenek kurrikuluma igorri behar dute ofertastudela abildua navarra.es helbidera gestoratudela erreferentziarekin. Aste honetan gure iragarki olean badugu ere kalitate arduradun batentzako lan eskaintza bat San Adrianen. Industria ingeniaritzako ikasketak dituen norbaiten bila ari dira ISO 9001 arauan oinarriturik kalitatea kudeatzeko sistemako eginkizunak betetzeko. Planoak interpretatzen jakitea eta agintzeko gaitasuna izatea balioetsiko da. Aldi baterako kontratua eskaintzen dute mugagabe izateko aukerarekin. Eskaintza honetan interesa dutenek kurrikuluma bea@zitza.es helbide elektronikora bidali beharko dute responsable kalidad erreferentziarekin. Lizarran irakasle lanpostu bat eskaintzen dute, akademia batean DBH eta batxilergo mailako matematika, fizika, marrazketa tekniko eta mekanikako eskolak emateko. Ingenieritza teknikoko eta arkitektura teknikoko ikasketak dituen norbaiten bila ari dira. Luza daitekeen 6 hilabeteko aldi baterako kontratua eskaintzen dute, lanaldi partzialean, arratsaldeko ordutegian lan egiteko. Interesdune, kurrikuluma, info@aularian.com helbide elektronikora bidali beharko dute. Iruñean bidaia agente batentzako lanpostua eskaintzen dute, turismoko unibertsitate titulua izatea eskatzen dute eta gainera Madeus programa erabiltzen jakitea balioetsiko dute. Aldi baterako kontratua lanaldi partzialean eta hitzarmenaren araberako soldata eskaintzen dira. Interesdune kurrikuluma oferta zirua bildua navarra.es helbide elektronikora bidali beharko dute 25/86 erreferentziarekin. Olaben lan terapeuta batentzako lanpostua eskaintzen dute. Lan terapiako diploma eta psikiatrian esperientzia izatea eskatzen da. Luza daitekeen 3 hilabeteko aldi baterako kontratua eskaintzen dute eta hitzarmenaren araberako soldata. Eskaintzan interesa dutenek saioa bildua sandox.es helbide elektronikora bidali beharko dute kurrikuluma terapeuta okupazional erreferentziarekin. Lizarran hiru komertzial behar dituzte aseguru pribatuen sustapena egiteko eta balizko bezeroekin elkarrizketak hitzarteko. Ez da laneko esperientziarik behar eta luza daitekeen urtebeteko merkataritzako kontratua eskaintzen dute. Interesdunek kurrikuluma agentzia@agentzia.santalucia.es helbide elektronikora bidali beharko dute. Eta lan eskaintzak ezagutu ostean ikus dezagun orain lanbide heziketaren arloan eskaintzen dizkiguten kurtsoen zerrenda. Aste honetan aipatzekoa da denbora eraginkortasunez kudeatzen ikasteko kurtso bat. Asteko ikastaroen errepasoa salmentan ongi joan zaidana izeneko mintegi batekin hasiko dugu. Patricia Blazkezek emanen du eta parte hartzailei saltzaile honenak izaten laguntzeko xedea du. Nafarroako Marketing Klubean izanen da, abenduaren 17an, asteazkenarekin, arratsaldeko 5etan. Interesa dutenek, 9848-0155 telefonora deitu behar dute, postua gordetzeko gutxienez 2 egun lehenago. Ekintzaileentzako marketinga garai digitalean izeneko mintegia emanen dute Zeinen datorren azaroaren 25ean 10etatik ordu bietara. Negozio berri bati ekin aurretik marketing berriaren gakoei erantzuteko asmoa du. Doako mintegi honen informazioa gehiago nahi izanez gero 8448-426000 telefonora deitu daiteke. Denbora eraginkortasunez kudeatzen jakitea da Nafarroako Ganberak eskainiko duen ikastaro baten jomuga. Iruñean izanen da, azaroaren 26an eta 27an, goizeko 9etatik arratsaldeko ordubietara. 150 € balio du, baina diruz lagunduta izan daiteke. Argibide gehiagotarako 9848-0770 telefonora deitu daiteke.
Eta bukatzeko, Kristina esan di web diseinuko eta diseinu digitaleko diplomadunak eskainiko duen mintegia dugu blog bat sortzen eta idazten erakutsiko diguna. Nafarroako Ganberan emanen da, zaruaren 26an, eta 50 euroko prezioa du. Argibide gehiagotarako, 9848-07-7070 telefonora deitu daiteke. Lan eskaintza eta kurtso eskaintzaren errepasoarekin bagoaz, baina jakin ezazue azte baten buruan hemen izanen gaituzuela, berriz ere. Ordura arte izan ezazue azte ona. Agur!